zaintza taz hitz egiten denean, igual jendeak ez daki zertaz aigean, ez? Baina zaintza da bizitzeko beharrezko gauza bat. Hau da, bizitza guztian zehar, danok berdeu momentu guztitan, jaiotze geanean eta hil arte, bai? Zergatik, ba, zaurgarri jagealako, txiki jagean bizitzeko berdeu norbaitek guri jaten ematia, jastia, garraiatzia, urteetan, hume txikila dienatik pertsona heldu autonomoak izan arte ez, zartzaroan gaixotzen jute gehalako edo gaitasuna galtzen jute gehalako, baina bizitzan zeharre bai, bai istripua dauzkagulako, gaixotu ite gehalako, edo ba, niztasun funtzionala edo dependentzi larri madakalako. Orduan, pertsonak, ba, nahizta autonomia aldarrik atze den, ba, egila da, ba, oso menpekua gehala eta elkarren laguntza hori berdeutaz. Laguntzan hori eskatzen, diogu seguru. Zaintza hori emakumeak indute, emakumeak enplegu mundua sartu geanean masiboki, ba, gizonak ez due kontrako norabideain, eta geota zaintza behar gehiago dazkau, ez? Ba, populazioan sartze horregatik, eta baita ere, ba, gizartian aldaketa horregatik ere, umian zaintza igual intensiboagoa dalako. Orduan, ba, kolapso egora batean gauden, zaintzeko denbora gehiago behar da jende gehiago daolako zaindu berrekoa, eta jende gutxillo dao zaintzara dedikatu daitekelako. Zertako, ba, lan edo enplegu munduak ez du lako baimentzen zaintzeko denbora hori. Tentzillo bat ari da sortzen, non geota gehiago zaindu behar dugu, eta ezin dugu. Orduan, feminismoak itzaiteu zaintzaren krisiaz. Nik lauzar eta bigazte zauzkanat orain, 40 urtetik beherakoak. Zea izan, inork etzakinagu, noiz beharko ditugun. Nire ustez, dezente hobeto ordainduta egon beharko zinan, hori bai. Guk ordukako kobratzen inagu. Ta horrek esan nahi din, oporra ditugunean ez dugula kobratzen. Eta festen gati jai tokatzen bada ez dugula kobratzen. Ta paga estrarik ez, noski. Emakumeek merde lana gehi zaindu horrek ekartzena da emakumeen bizikalidadian galera bat, denbora bere aixeldirako, bere atxedeneako, bere akirolaiteko, beste hainbat gauzetako, eta lan munduako ekartze jo, ba, zaurgarritasuna eta prekariedadea. Nola kontziliatuko duzu? Sindikatuan edo mugimendu feministan arratsaldez batzen gara. Orduan esaten duzu, nola parte hartuko dut espazio horretan umeak etxean baditut? Tentzio hori da ona zaintzeko emakumen arte nahi geha konpontzen. Orduan, arazori gure artean dabil bueltaka pelota bat bezala. Ez? Orduan, adibidez oso ezaguna da amona gertatzen nahi zaiena. Ez? Alabek ezin duten zaintza hori egin, amonek egiten dute. Dago klase arrakala bat dago, ez? Orduan, enplegua duten emakumeak beste emakumeak kontratatu behar dituzte askotan baldintza txarretan, ez? Ba, emakume etorkinak nagusiki eta hor ba oso egora gogorrak aidea ematen bai, ba, atzerritartasun legea medio pues, emakume internakin edo etxe-etxekoen egora baneko prekarioakien. Kontziente geha gure baitalde bezala jende danak ez dakala grebako eskubide hori eta bueno, guk greba ite deulare bai behien alde. Aldarrekatze duena da, azkenean, bueno, batetik gizartean gizarteratu eta ikustia gatazka hori daola eta erantzun baten eman behar ditu, eta gaina erantzuna nahiko azkarra izan behar duze. Populazioan sartzea oso azkar dihoa. Mugimendu feministak aldarrekatzeu sistemak publikoa izan behar dula, komunitarioa zen, nahizta zerbitzu batzuk sortu erakundetatik zaintza zabalagoa da, ez da bakarrik gaixo da ona edo ezindua zaintzea, ez, ba, gure arteko ba, elkartasun sariak, eta horren jendarte guztian implikazioa eskatzeu. Aldarrikapen berezi badago gizonai eskatzeko zaintzeko, baina hortako ere ba, gizartean aldaketa asko emerdia, ez? Legislazioak aldatu berdia, lan hitzarmenak aldatu berdia, eta gero zaintza modelua bea, ez? Hau da, nola zainduko deu beharra dakan jendia, ze zerbitzu mota izango ja. Eta bi gauza oso garrantzitu da, desfamiliarizatzea, hau da, esan deu emakumeak egitea erakargu familian kontestu horretan, ez hortik, atea berdeuta horretik gizarte osoa zabaldu, eta desmerkantilizatu. Ze gaur egon nahi da bihurtzen, ba negozioa, multinazionala handiak gare baten gaina konstrukzioan da ibiltzesianak aidea sartzen hor, langileen esplotazio nahiko nabarmenakin, eta hori aldatu behar dugu. Koitzak dazka bere erantzukizunak bere alor horretan, ez? Ba, emakumeak aldarrikatu behar dugu danon erantzukizuna dela ez bakarri guria, gizonak uko inberdio ez zaintzearen privilegio hori. Enpresek dazkaeten langileek ere ba, zaintza behar hori badute, orduan, behaien ardura ere bada, eta adibidez,
da gai bat lan hitzarmenetan ere asko landu behar dana. Eta erakundiak ba, maila ezberdinetan, ze hor bueno, kompetentziak sartzea, gobernu mailan, udal mailan, erkidego mailan, pentsatu inber deu ze modelo sortu behar deu, eta heldu inber deu. Orduan, aldarrikapen nagusia da, agenda politikoan sartu behar duela indarrez gai honek. Bai. Egunean bertan 11 herritan talde feministak marinakek bueno, kontzentra dituko du plazan, eta arratzaldean eskualdeko manifada deituta Zumaian arratzaldeko 6etan, eta bueno, danak horreare gomidatzen ditugu bai.